Kaixo, Zurinen naiz, haurreskuntzako koordinatzailea eta kontatu nahi dizuet apurtxo bat gure zikloan zelan lan egiten dugun. Haurreskuntzako pasabideetan protagonista umea da, gu bide lagunak gara eta azkenean ezagutu behar ditugu haien interesak, haien nahiak eta hortik abiatuta ematen dizkiegu bizitzarako erronka desberdinetarako tresnak, laguntza eta jolasaren bidez lortuko dute pertsona moduan garatzea, hizkuntza modu desberdinetan erabiltzea, beste umeekin harremanetan jartzea, elkarbizitza osasuntsu bat lortzea. Jolasari garrantzi handia ematen diogu. Horretarako haiekin erabiltzen ditugun materialak asko zaintzen ditugu, esanguratsuak izateko eta horrela helburu desberdinak landu ahal izateko haiekin. Oraingo egoera dela eta ikasturte berezia bizitzen ari gara, baina hala ere saiatzen gara giro hurbila eta familiarra mantentzen.